familia guztiak maite zuen, ez ni bakarri familia guztiak. Eta nik hemendik esan nahi nuke garrantzitsua, emakumeok ez dugu inungo errurik. Guk nahi dugun gauza bakarra da, ume horiek babestu eta ume horiek bizirek ekarri. Baina errua ez da guria. Eski hori garbi eta garbi daukat. Azaroaren 25 da gaur, emakumeen aurkako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna. Ez bazara konponbidea arazo azararen lopean, mobilizazioak antolatu ditu mugimendu feministak Euskal Herriko 5 hiriburutan. Baionan, Bilbon, Donostian, Gasteizen eta Iruñean. Euskal Herriko gainerako udalerrietan ere manifestazioak daude aurreikusita. Eguerdion. Manifestazio jendetsua izan zen pasaden larunbatean Bilduk Bilbon gauzaturikoa. Koalizio subiranistak milaka pertsona bildu zituen nazioa gara lelopean. 3 arrazoi aipatuko nituzke Bilbon gaudela esateko. La primera razón es para volver a decir alto y claro que Euskal Herria, desde el Ebro hasta el Adur, es una nación y que estamos orgullosas y orgullosos de pertenecer a esta nación y que es la vocación y el compromiso de la izquierda independentista situar a esta nación y a su proyecto nacional en el centro de la agenda política. Eusko Alderdi Jeltzaleak lurralde zuzendaritza berritzeko herrialde batzarrak gauzatu ditu pasaden asteburuan. Bertan, Jone Berriozabal gailendu da Araba Bulbu Batzarreko presidente gisa. Bizkaian, Inigo Ansola hautatu dute itsaso atutxaren ordezko. Nafarroan berriz, Unai Ubaldek kargua berretsi du, eta Ipar Euskal Herrian Pantsoa Binboar gailendu da. Euskadi Buru Batzarreko zuzendaritza berria hautatzeari ekingo diote jeltzaleek barne prozesuaren fase berrian. Eguerdion guztioi eta ongi etorri aste honetako lehen albistegira. Manifestazio jendetsua pasaden larunbat honetakoa Bilbon. Izan ere, milaka herritar gerturatu ziren Bilduk antolaturiko mobilizaziora nazioa gara lelopean Euskal Herriaren naziotasuna aldarrikatzera. Bertan izan zen Xabi Alo. Milaka herritarrek Bilduren deialdiari erantzun eta Bilboko autonomia kalea bete dute beste behin ere. Alderdiko mahai politikoko kideak izan dira manifestazioaren buruan eta ostean Arnaldo Otegi koordinatzaile orokorrak hartu du hitza. Besteak beste esan du Ebrotik Adurrera Euskal Herria nazioa dela eta nazio gisa zor zaion errespetua aldarrikatzeko batu direla Bilbon. Gaineratu du oraindik ere urratsak daudela egiteke, baina orain arte egindako urratsak ospatzeko batu direla Bilbon ere. Nazioa gara lelopean milaka herritarrek Bilboko autonomia kalea bete dute Bilduren urteroko deialdiari erantzun da. Alderdiko mahai politikoko kideak manifestazioaren buruan ERC, BNG, KUP, Kompromis eta bestelako alderdi independentistak ere bertan izan dira. Arnaldo Otegi Bilduren koordinatzaile nagusia jendarteari mintzatu zaio eta bere lehenengo berbak bertaratutako alderdietako kideak agurtzeko, Ernaiko gaztei babesa adierazteko eta Bilduren militantziari balio emateko. 3 arrazoi aipatuko nituzke Bilbon gaudela esateko. La primera razón es para volver a decir alto y claro que Euskal Herria, desde el Ebro hasta el Adur, es una nación y que estamos orgullosas y orgullosos de pertenecer a esta nación y que es la vocación y el compromiso de la izquierda independentista situar a esta nación y a su proyecto nacional en el centro de la agenda política. Ezker Abertzalearen konpromisoa berretsi du beste behin ere eta adierazi du ezin dela jendarte alternatiboa eraiki, nazioa eta kolektiboa norbanakoaren aurretik jartzeko, gai ez izatekotan. Y no se puede liberar un país ni construir una sociedad alternativa si todos los días, o casi todos los días, o de forma mayoritaria no somos capaces de anteponer el país y lo colectivo a lo individual. Mila esker bihotzez, zuez zarete Euskal Herriaren askatasunaren etorkizuna. Ildo beretik ziurtatu du, Euskal Ezker subiranistak izaera unibertsala duten borroka asko partekatzen dituela munduko gainerako ezkerrekin,
borroka ekologista, feminista, aberastasuna banatzeko borroka sozialista, herrien subiranotasunaren aldeko borroka imperialismoaren aurka, izaera unibertsala duten borrokak direla dio Otegik. Una mirada nacional, una mirada vasca, una mirada desde Euskal Herria. Esa es la aportación de la izquierda independentista. Miramos al mundo y a sus luchas y las nacionalizamos, las hacemos nuestras. Berretsi du oraindik ere urratsak daudela egiteko. Gure ustez, konpromisoa eta gaur hartzen dugun konpromiso zehatza da. Euskal Herriak bere luze zabalean, Nafarroa garaian, Gipuzkoa, Bizkaia eta Araban, eta baita ere Lapurdi Baxe Nafarroa eta Siberoan bere estatus politikoaren inguruko eztabaida burutzen ari da ero burutuko du. Gure konpromisoa izan behar da, bide horretan Euskal Herriak nazio maila egiten ari den eztabaida hori urratsaz eta urratsez urrats egikaritzea. Eta era berean gogoratu nahi izan du, duela urtebetetik hona hainbat urrats eman direla. Tartean Joseba Ziron Iruñeko alkate dela, edota Nafarroako trafikoaren eskualdaketa. Azpimarratu du mozalegeak kentzeko aurrera pausoak eman direla, eta presoen aferari dagokionez, azkenengo salbuespen neurriarekin emaitu dutela. Gainera balioan jarri nahi izan du Iruñeko erorien monumentua eraisteko lortu den akordioa. Sarri abestiaren akordeek dantzan jarri dute Bilboko Autonomia kalea. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. 39 urte beteko dira bihar Mikel Zabaltzaren erailketatik. 1985ko azaroaren 26an atxilotu zuen Guardia Zibilak Donostiako Altza auzoan eta 20 egun beranduago bere gorpua Bidasoa ibaian agertu zen. Atzo egin zioten Orbaizetan bere jaioterrian aitortza. Mikel Zabaltza Orbaizdarra gogoratu dute 39. urtez bere jaiotetxearen atarian Orbaizetako lan egia, justizia, erreparazioa eta berriz ez errepikatzeko bermea aldarrikatzeko. 1985 urteko azaroaren 26an atxilotu zuen Guardia Zibilak Zabaltza Orbaizdarra, Donostian beste kideekin batera. 20 egun geroago Bidasoa ibaian agertu zen Zabaltzaren gorpua, tortura zantzuekin. Bertsio ofizialak ez zuen gauza bera esan, baina familiak eta herrikideek ez zuten sinetsi. Zabaltzaren hilketak bereziki ukitu eta unkitu zuen herri hori, baina Euskal Herri osoan eragin zituen protestak. Euskal Herri osoan salatu zuten herritarrek gertatu zena. Jaurlaritzak 2022an egin bezala aurtengo apirilean, Nafarroako gobernuak motivazio politikoko biktima gisa aitortu zuen Mikel Zabaltza. Eta urratsa nabarmendu dute sendiak eta ekitaldiaren antolatzaileek. Datorren larunbatean, azaroaren 30ean, Donostiako udalak plaka bat jarriko du Intxaurrondon Zabaltzaren omenez. Pausoaren garrantzia aitortuta ere, errekonozimendu integrala eskatu dute. Kasuan parte hartu zutenen kargu igoerak edota Zabaltzaren auziako sekretu ofizialak ez desklasifikatzeko Bolaños ministroak jarritako aitzakiak jarri ditu oztopoen adibide. Urtero bezala aurreskua dantzatu dute Mikel Zabaltzaren oroimen harriaren aurrean, eta lore eskaintza egin dute Orbaizetako udalak eta herri ekimenak. Datorren urtean 40 urte beteko dira Mikel Zabaltzaren heriotzatik, eta egia, justizia eta erreparazio osorako bidean lanean jarraitzeko asmoa agertu dute. Urte osoko egitaraua prestatuko dutela aurreratu dute. Eusko Alderdi Jeltzalearen barne prozesuan ez uste gutxi izan dira asteburu honetan. Lurralde zuzendaritzak hautatzeko eginiko herrialde batzarretan, Jone Berriozabal aukeratu dute Araba buru batzarreko presidente eta Inigo Ansola berriz Bizkai buru batzarrekoa. Nafarroan, Unai Ugalde kargua berretsi du eta Ipar Euskal Herrian Pantxoa Binboar gailendu da. Orain, Euskadi buru batzarra berritzeari ekingo diote jeltzaleek.
Eusko Alderdi Jeltzaleko lurraldeetako barne prozesua akaberara heldu da eta dagoeneko ezagutzen dira nortzuek eramango dituzten lurraldeetako zuzendaritzak. Jakina zer Maria Eugenia Arrizabalaga izango zela Gipuzkoa Buru Batzarreko presidentea, bigarren itzulian etzelako egon beste hautagairik. Bizkaian eta Araban espero zen lehiarik ez duena, Bizkaian Inigo Ansola eta David Salinas Armendariz izan dira Bizkai Buru Batzarreko gidaritzarako hautagaiak, azkenerako Inigo Ansola Salinas Armendarizi gailendu zaio eta bera izango da Bizkai Buru Batzarreko presidente berria. Herri libre bat nahi dugu pertsona libriekin. Eta guk Bizkaitxik lan horretan jardungo dugu, etorkizunera begirebe. Indertzu gatoz, energiaz beteta, ilusioz eta apaltasun askoaz. Araban ere Gorka Urtaran eta Jone Berriozabalen artean aukeratu behar izan dute, eta azken hori izango da Araba Buru Batzarreko presidentea. Nafarroan ez da sorpresarik egon eta Unai Ualdek jarraituko du Napar Buru Batzarreko presidente, eta Pantxo Abinboarek Peio Etxelekuren lekuko hartu du Ipar Buru Batzarreko gidaritzan. Bien bitartean martxo amaierarako espero da Eusko Alderdi Jeltzalearen zuzendaritza berriaren izendapena. Emakumeen aurkako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna da gaurkoa. 2024an, oraindik ere, emakumeok indarkeria fisiko, psikologiko, sexual, ekonomiko, obstetriko edota simbolikoa jasaten ditugu besteak beste emakumezko izateagatik soilik. Hori dela eta, mobilizazio ugarirako deialdia egin du mugimendu feministak Euskal Herriko udalerrietan ere jarrera misoginoak gaitzetsi eta emakumeen aurkako indarkeriaren desagerpena aldarrikatzeko. Aintzane Pujanaren erailketaren inguruan erabakia hartu berri du Gipuzkoako auzitegiak. Gaur goizean jakitera eman duten epaiaren arabera, espetxealdi iraunkor berrikusgarria ezarri dio 32 urteko emakume donostiarra prostituzio egoeran izatera behartu eta hil izana egotzitako gizonezkoari. Auziperatutako emakumezkoa aldiz, psikiatriko batean gehienez 20 urte egon dadila erabaki du auzitegiak eta 10 urteko espetxealdia ere ezarri dio zigor gisa. Lehen aldia da, Gipuzkoan inor espetxealdi iraunkor berrikusgarriarekin zigortzen dutela. Arartekoak argitaraturiko jarrera matxistak Euskadiko nerabeen eta gazteen artean txostenak ezberdintasun esanguratsuak islatu zituen Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako neska eta mutilek feminismoarekiko eta indarkeria matxistarekiko duten jarreraren inguruan. Iruki Larroxa gizarte ekimenerako kooperatiba gazteekin elkarlanean aritzen da eta errealitate honen berri eman dio gure berri emaile Udane Arbeori. Arartekoak landutako jarrera matxistak Euskadiko nerabeen eta gazteen artean txostenan ondorioztatu da aurreko belaunaldiekin alderatuta aurrera pausoak eman direla, baina kezkagarriak diren zenbait puntu ere jaso dituzte. Azterlanak erakusten du gazte gehienek aitortzen dutela emakumeen aurkako indarkeria matxista lehen mailako gizarte arazoa dela, baina sexuaren araberako aldeak oso esanguratsuak dira eta emakume gazteak gizonek baino askoz argiago dituzte.
Bestalde datuek erakusten dute oro har gazteak feminismotik gertuago daudela biztanleria osoa baino, hala ere emakume gazteak askoz ere irmoagoak dira beren burua feministatza definitzerakoan gizonak, baino 2020an Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan bizi diren emakume gazten erdiak baino zertxo gehiagok oso feministatza dute beren burua eta hori sentitzen duten gizon gazteak 22,1 dira. Nik uste dut arartekoak egin duen txosten honek argi erakusten duela guia gaztekin lan egiten dugunean somatzen gabiltzan tendentzialak eta bat ez. Egia dena da gu klasean sartzen garenean beti somatzen dugula, nesken aldetikan feminismoaren eta berdintasunaren aldeko jarrerak asko ze indartsuagoak eta positiboak diela gizonen aldetikan baino. Egia da gizon asko ere bai kokatzen dela berdintasunaren eta baita ere feminismoaren alde, baina gizonen artean ere bai egia da erresistentzia gehiago topatzen ditugula. Hau esan da, ez dugu uste orokorrean gizon gazteen artean dagonikan gizon gazte gehiengo bat antifeministatzat duna bere burua. Bai egia da, gu klaseetan somatzen duguna da, daudela, igual 20ko klase batean, erdi eta erdi izan da, mutiletan eskak, 2-3 gizon ekartzen dituzenak iritzi erreakzionarioak eta iritzi erreakzionarioek nolaita oinarritzeko erabiltzen dituztela internetetik jasotako hainbat eta hainbat datu, ez? Karo, datu horiek nondik datoz? Ez datoz normalean paperetatik, datoz normalean interneten aritzen dien manosferako gizonen aldetikan, ez? Hau da, gizon sortzaile digitalen aldetikan zeintzuak dituzten jarrera reakzionarioak eta horretan lan egiten duten. Arartekoaren txostenak dio feminismoaren kontzeptua ez dela berdintasunarena bezain gertukoa eta ez dagoela hain onartuta batez ere gizon gazteen artean. Guk geletan sartzen ganean eta feminismoaren lanketak egiten ditugunean, guk pedagogia feministak lantzen ditugu, bai jasotzen duguna da feminismo eta berdintasuna baliokide moduan ulertzaren jarrera hau, ez? Gero egia da, hori izan eta gero agertzen dela matizazio batzuk, ez? Eta batzuk hasten dira esaten gaur egungo feminismoa, baina agian enau errepresentatzen zeren, agian erradikalegia eta bar da, ez? Claro, ulertu behar deguna da, haien gana heltzen ari den feminismoaren kontzeptu bat dela kontzeptu zehatz bat. Eta kontzeptua zeinak gizonak jartzen ditu nola daite jopuntuan edo ez, feminismoa zeinak badirudi defendatzen duela gizonak egon barutela emakumeen azpitik eta ez da hori. Baina gazte batzuengan bai badela nola daite barrura heltzen zain mezu bat, ez? Gero orokorrean ere bai egia da feminismoaren kontzeptuaren lanketa egiten denean, emakume gazte askok eta gizon gazte askok ere bai, oso argi daukatela feminismoa ez dela gizonen kontrako kontzeptu bat, ez da mugimendu bat ere, inondik inora, baizik dela jendarte parekida bilatzen duen mugimendu sozial, politiko eta teoriko bat, ez? Orduan, kezkagarria da batzuk esatea feminismoak nahi dula gizonak emakumeen azpitik jartzea eta gainera erabiltzen dituzte izugarrizko datu pila bat, berdintasun legeak ditu hainbat apartado horretarako, ez? Badela diskriminazio positibo moduan irakurtzen den legeak eta bar. Claro, hezkuntza mailan gaude, eta ni hortik anabilitze egiten, hezkuntzan batean feminismo bezalako kontzeptu klabeak lantzea oso forma abstraktuan eta ez bate praktikoan, gerta daitekena da sortzea horrelako eztabaidak, zentzuak batean eskatzen duten posizionamendu bat, dezu batzea feminista parametro hauetan, eta agian berpentsatu beharko nuke nola edo ze metodologia erabili guztia landu ahal izateko gazteekin, zeren gure harritzen digun zerbait da feminismoa bezalako kontzeptu barne hartzaile eta askatzaile bat ulertzen hastea zerbait zapaltzaile moduan. Eta hori da kezkagarria dena, zerratikan heltzen aritzaile mezu hau. Zerratikan ez dute bizi beste era batera feminismoaren gaia, ez? Eta evidentemente hor sartuko ginake sare sozial digitalen dinamiketan, sartuko ginake feminismoaren gaiak berak daukan, bere inguruan daukan ezjakintasun maila handia ere bai, eta ez bakarrikan gazten artean edo jendartean, baita irakaskuntza arloan, ze badirudi gaztea jartzen gabiltzela jo puntuan gizon gazteen jarrerak bihurtzen ari direlako edo kokatzen ari direlako kokapen erreakzionario batean, baina ez dugu hitz egiten adibidez irakaskuntzan dagoen jarrerez edo dagoen ezjakintasunaz gaiaren inguruan, ez? Eta esatea argiki gazteak diela gure jendartean isla, esan nahi, gazteak ez etorkizuna dira oraina, gure jendartean bezala. Eta orduan beratu beharko uniko baita ere zabalean edo forma zabalago batean zer dabilen gertatzen. Feminismoarekin, zerratikan dabilen ultraeskuina antolatzen guztiz diskurso feministen kontra, mugimendu feministaren kontra, LGTB jendearen kontra, pertsona razializatuen kontra, migratuen kontra, eta agian behira apur bat zabaldu ulertzen hasteko zer dabilen gertatzen gure geletan. Zeren ez da bakarrikan erreakzionalismoa feminismoarekiko, baita ere bada LGTB gaiekiko, da jende arrazializatu eta migratuekiko, jende ez detasuna duen jendearekiko, diot, askoze erreakzionalismo zabalago bat da, ez? Orduan, hori berpentsatu beharko nuke.
Feminismoarekiko nolabaiteko urruntasuna ikusten da azken urteotan, gizon gazten zati handi bat mugimenduak seinalatuta sentitzen delako. Aldarrikapen batzuk urrunegi eramaten ari direla uste dute eta diskurtso feministak errua egozten diela gizon guztiei, eta haien erregoetasun presuntziaren aurka egiten duela. Larria da gizon gazteak gero ez eta urrunago sentitzea feminismotikan, eta argi dagoena da baita ere, azken urteetan gero eta gehiago diela, jarrera batzuk zentzuek esaduten seinalatua sentitzen diela, eta ez, badiru dela gizona diela guztiaren, indarkeria guztiaren errudun. Eta interesantea da, adibidez, ondoez hori adieraztea edo seinalatu izatearen sentimendua dutela esatea, baina importantea baita ere, justo horrelako jarrerak ateratzen direnean lanketak egitea. Esan nahi dut, importantea da ondoez hori ekarri eta emozionalki ze ondorio ditun guregan aztertzen hastea, pentsatzea, eta baita ere kontun izatea, ulertuta ere, diskurso hauek esatetutenak patriarkatuaren ondorioz gizona diela biolentziaren eragile nagusiak, zentralak, hitz egiten dela zentzu teoriko batean eta astartu batean horrek ez du esan nahi gizon guztiak garenikan bortxatzaileak, gizon guztiak garenikan violentoak. Baina egia dena da, beharrezkoa dela ulertzea jendarteko dinamika orokorrak gero gure bizitzetara ekartzeko. Adibidez, gizon gazten artean dagoen anaidiak eragiten du emakumeak eta pertsona disidenteak sentitzea violentatuak askotan. Hori ulertu behar dugu marko asko zabalago baten bueltan ematen dela. Ematen dela, egitura patriarkalen bueltako dinamiken baitan eta gizontasuna eraikita dagoen forma horregatikan, ez? Orduan, hori baitera azaldu behar zaie, ulertu behar dugu. Baina horrek ez itxutzea eta ez pentsatzea egiturazko dinamika guzti hauek seinalatzen dituzenean egile batzuk, dabiltzanikan gutaz pertsonalkitz egiten. Baita ere jakin behar dugu eta erakutsi behar dugu gaztei desberdintzen, ez? Esaten denean bezala, txuriak arrazistak garela guztiz eztan, evidentemente. Egituraz arrazistak gara, horrek ez esan nahi, ez dut dituzunikan iruzkin matxistak, edo ez dut dituzunikan arrazistak, edo jarrera arrazistak persona arrazizatu dekiko. Baina bai, betetzen zula espazio bat, eta hori ulertu beharreko zerbait da. Ondoez hori nondik datorren eta autokritika pixat eginez, baina, lehen esan duten bezala, lanketak egin izan dienean, agian gehiegi jogo dugu teorikora eta ezen beste praktikora eta bizipenetara. Eta usten dut, gizontasuna lantzen denean gizon gazteekin oso interesantea dela bizipenetara jotzea eta asteak kokatzen gu gizon gazte izateagatikan bizi dituzten dinamiketan zeintzuk violentoak haien artean, euren artean, ez? Azterlan honekin atzemandako alderdi negatibo horiek gainditzeko sentsibilizazio ekimenak diseinatzeko hainbat arlo planteatu ditu Arartekoak. Metodologietan berritzea, programak diseinatzen gazteak tartean sartzea, sarean eta disiplina anitzeko moduan lan egitea eta berdintasunaren eta giza eskubideak errespetatzearen balioa sustatzea. Bat datoz Arartekoak egiten dituen proposamenarekin, zeren argi ikusi da azken urteetako, azken 15-20 urteetako dinamikak hezkuntzan sartu eta teiarrak egitearen dinamikak askotan oso interesanteak eta beharrezkoak izan dira emakumeen kasuan, alduntze prozesuk izan direlako oso emankorrak, baina aldi berean gizon gazteekin bai izan dela hutsune bat eragindun zerbait, ez? Ez da jakin izan oso ondo konektatzen. Eta jakinik ere bai, informazio asko daukatela gazte gaur egun berdintasunan inguruan eta feminismoan inguruan eta bai gabiltza lanketak egiten dira azken 2 urteetan Irukilarroxa eta beste kooperatiba eta elkartekin batera ere apur bat gertatzen ari den errazionalismo guzti honen aurrean zer egin edo pentsatzen gabiltza. Eta bai hartu beha metodologikoki agian aldaketa batzuk sartu behar ditugula, eta horrek ez du esan nahi hezkuntzan sartzea eta dena irakasle egitea, baizik eta bai beharrezkoa zeharkakotasuna ez gai guzti hau lantzea, ez soikan tailer batzuen bueltan, eta ere baita ere sartzea prozesu txure izango duten bestelako dinamika batzuk, ez? Kurtso osoan zehar gaia bizirik mantentzea eta bizirik egotea ahalbidetuko duen prozesuk egitea. Zergatik zeren lehen aipatu ditudan gazteen ondoezak, eta ez gizon gaztena, sino gizon zein neska gazten ondoezak gatazkak kudeatzearen bitartez, ere bai egin daitezke pedagogia feministak eta konektatzen dugunean haiek daukaten bizipen bat, edo haiek duten gatazka bat egiturarekin, baina gatazkari leku eginez, eta haiek duten bizipen erreal eta gertuko horretatik konektatuz, baditugu esperientzia zentzuk esatuten asko zentzu sakonagoan ulertzen dituztela kontzeptuak eta baita ere ulertzen dituztela kontzeptu horiek haien bizipenetan dituzten eraginak. Guk Irukilarroxan egiten dugun lana da hezkuntzan eta isialdian gazteekin egiten duen lanketa da, pedagogia feminista lantzen dugu bereekin. Zeren, uste dugu, pedagogia feministak dakarren aldaketa esanguratsu bat ezkidetzarekin da. Ulertzen dula, zapalkuntza sistemak ez daudela, ez dela soilik patriarkatua zapalkuntza sistema nagusia, eta elkarlanean dagoela zapalkuntza sistema hori kapitalismo zein kolonialismoarekin, ez? Eta horrek sortzen ditula hainbat zehar lerro,
eta ikuspegi intersekzionaletikan ulertu behar dugula sujetuak maraina, amaraun baten barruan, eta ezen beste genero bat edo besteko bakarrikan. Zeren adibidez, gertatzen ari den zerbait da, gizon gazte arrazaizatu batzuk, ari dira hartzen gizontasunaren bueltako dinamikak biziraupen estrategia gisa. Eta hori ematen digo adibidez, pedagogia feministetatikan begiratzeak errealitatea, diot. Ikuspegi intersekzional bat txertatzen ez baldin badu gure pedagogietan, gauza ikusiko ditugu era kamuts batean, edo era itxi eta oso txiki batean, ez? Baina beharrezkoa da hezkuntza arloan konplexidade bat sartzea, ez? Eta sakontasun bat ematea lan hezitzaileari, ez? Eta orduan intersekzionalitatea sartzen denan, hasten gau hartzen sujetu bakoitzak edo bestelako kolektibitate dituzten biziraupen estrategia baitare daudela gurutzatua bestelako zapalakuntza sistemengatik, eta hori ulertu gabe zailki egin daitezke esku hartzak horiek denak lantzeko. Martxan da jada Ipar Euskal Herrian alokairuen prezioa mugatzea ahalbidetzen duen legea. Nazioartean, ekialde hurbileko egoera zaurgarriari dagokionez, Israelgo gobernu sionistak neurri berri bat hartu du zentsuraren bidean. Oraingo honetan, Benjamin Netanyahu buru duen kabineteak, gobernu erakundeek Haaretz egunkari independentetik euren iragarkiak kentzea bideratzen duen araua onartu du. Estatu sionistan prestigio handiena duen egunkaria da Haaretz. Of Gaza is a second Nakba. Uruguayen, Frente Amplio Ezkerreko alderdiko Yamandu Orsi hautagaiak irabazi ditu presidentetza hauteskundeak. Orsi gailendu zen atzo gauztaturiko bigarren bueltan, bozken ia 50% lortu zuelarik, hauteskunde gorteak plazaraturiko datuen arabera. Hala, Pepe Mujica presidente ohiaren alderdiak bere eskutan izango du berriz ere Uruguaiko gobernua, 2019ko hauteskundeetan herritarren gehiengoak eskuineko alderdi nazionalari babesa eman ostean. Kulturarloan, Gipuzkoako pertso txapelketa aurrera doa. Atzo Zarautzen ospaturiko final aurrekoan, Alaia Martin Oiartzuarra suertatu zen garaile eta datorren abenduaren 14ko finalelako plaza lortu zuen. Martin sailkapena lortu duen bigarren bertsolaria da, aurretik Beñat Gaztelumendik lortu baitzuen azkeneko fasera pasatzea. Finaleko gainerako kideak Arrasaten jazoko den datorren asteburuko saioan erabakiko dira. Gure aldetik besterik ez, gogoratu gaur arratsaldeko 7 aurrera, azaroaren 25 inguruko saio berezia izango dugula 11.
Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte.